Que hable el maestro yo. ¡Ay, coño! ¿Qué tal, gallego? Estoy grabando. Valores, chicos. Me ha dicho que le grabe. Estoy grabando. Eso significa que todos hemos sacado un 1 en el examen, ¿eh? Yo no. Por lo menos un 1. A mí me llamó. Si un 4 es mucho. Pues entonces es... Hiru beldur daude. Bat, nazkagarria. Ikusten duzu zure oinetara eroritako buru bat. Bat, antinaturala. Artzak baino handiagoak diren armi-arma zikinak. Eta hirugarrena, beldurra. Etxera itzultzen zara, eta ezagutzen zenuen guzti hori ordezkatua izan da, kopia eksakto batengatik. Norbait hautematen duzu, antzematen duzu atzean. Itzultzen zara, eta ez dagoen hori. Orain, Halloween eguna gertu dagoenean, esango dizuet, festa zahar baten kopia zantarra baino ez dela, Amerikarren festa txiki bat, baina existitzen zen zelten festa zaharrago bat, Samhain deitzen zena. Zeltek urtea bi urtarotan banatzen zuten. Hotzaren urtaroa eta beroarena. Urriaren 31 abereak sartzen ziren etxean. Eta ikuiluetan sartzearekin batera hildakoak sartzen ziren. Hildakoek gutxien molestatzeko jendeak meloien azalak tailatzen zituen, zizelkatzen zituen eta mozorratzen ziren, nori eta hildakoei beldurra emateko. Asturiasen prima da motes ohitura zegoen. Gurasoak umeekin etxe inguruan irteten ziren. Mozorrotuta hildakoren bat aurkitzen zuten, gau erdian. Pentsatu egoera. Mozkorrak Eguberrietan bezala erdi edanda aurkitzen zuten
eskale bat, edo bizilaguna besterik gabe gaua zen. Eta hor, txump, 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 akabatzen zuten. Beste erlijio batzuek eta ohitura batzuek hildakoak zapuzteko eta kontrolatzeko eskaintza erritualak egiten zituzten. Baina denborarekin ikusi zen. Hildakoak hildakoekin eta odolarekin erreparatzea ez zela modurik onena. Eta erabaki zen beste zerbaitekin aurre egitea hildakoei. Zerekin? Zerekin eta beste bizi forma batekin. Azukrearekin, goxokiekin. Gu, berez, gure ahosabaia prestatuta dago. Izan ere gu bilatzaileak gara, ez ehiztariak, ez predatzaileak. Eta gu prestatuta gaude, gauza gozoak errekonozitzeko eta gozoa bizia onaren seinalea da. Horregatik, Halloweenen gozokiak ematen dira. Gozokia bizitza delako. Eta monstruei, demonioi eta itzalei aurre egiten zaiela biziarekin. Kariben bokorrek botatzen diote alkola aurpegira demonioei. Zergatik alkola azukrea delako. Eta azukrea azkenean bizitza da. Zuek orain ez duzue Halloween ospatuko. Esan dezakezue Samhain ospatzen duzuena. Izan ere, hemendik aurrera hildakoek guri izango digute beldurra. Mozorrotu zaitezte eta usatu itzazue piztiak. Ahora.